Kaixo, zinemaldia bukatu da, tokatzen da balorazio orokor bat egitea, eta zer esango dizuet, niri zinemaldia gustatu zait. Uste dut sail ofizialari dagokionez behintzat edo lehiaketan egon dien filmen ikuspegitik lehiaketa polita izan dela, denetik egondu da, eta egia esan, sail ofiziala osori jarraitzen dezuena, konturatzen zea ze zaila dan zinemaldiaren ikuspegitik, kontinente ezberdinetako pelikulak uztartzea, zinema komertziala, zinema esperimentalagoa, artia, hau beste, hemengo pelikulak, konturatzen zea oreka mantentzea zaila dela, hor Tetris bat badagoela egiteko, eta bueno, nolabait ere, Tetris horren baldintzak beteta, nahiko lan polita uste egin duela selekzio komiteak. Eta, bueno, ze esango nizuek, titular bezala, esango nuke, nik uste komentatu dela pixka bat, ez? Baina Euskal Herriko zinemaren ikuspegitik izan dela zinemaldi bat nik ez duena gogoratzen. Ez da gogoratzen horrelako zinemaldi oparorik eta aberatzik. Orain arte, Euskal Zinemak beti egin du dir-dir Zinemiran, da nolabait ere, bakizue zinemaldia daukala halako jerarkia bat, sail ofizialean daude honenak, eta gero hortik aurrera, errenka da pixka beherun zijoaz, ez? Eta, bueno, gure zinemaren lekua beti izan da Zabaltegi edo Zinemira, edo, pixkat, sail ofizialen azpian dagoen hori, ez? Eta aurten gertatua gauza berri bat, eta izan da, gure zinema igo dela, sail ofizialera, bi pelikula eta erdi daude Euskal Herrikoak, bat euskarazkoa, Maspalomas, bestea Euskal Herritarra, baina erdarazkoa, Alauda Ruidazuaren Los Domingos, eta gero Koldo Almandozen telesaila, lehiaketara joazen bi pelikula horiek aukera dauzkate. Nik uste Erni ibili behar degula, ze Euskal Herrian mikroklima asko sortzen dira, pasilloetan, korridoretan, prensa guztia elkarrekin gaude, asko hitz egiten dugu gure artean, eta esaten dugu, orain arte pelikularik onena Los Domingos da, eta Maspalomas ere oso ondo, eta ez dakit zer. Eta guk sentitzen dugu zinemaldia gure etxean izan, nolabait ere, azkenean, epaimahaiak egin dezakela gure aldez, baina ez da egia. Ez da hori horrela gertatzen denik, epaimahaia dago burbuila batean, kanpokoa dira, ez dira enteratzen gure konspirazioez, gure komentarioez, gure energia bidalketa horretaz, eta palmaresai dagokionez ez dakigu zer gertatukoan. Nire ustez, Maspalomasek dauzka aukerak sari handiak irabazteko eta sail ofizialan litzateke aurreneko aldiz historian, pelikula horrek irabaziko balu, 2025an gaude, eta hala ere, inoiz ez du euskarazko pelikula batek sari irabazi. Gertatu daiteke, Maspalomasek kalitatea badaukalako, eta ez bakarrik kalitatea badaukalako, badauka beste elemento bat, ez interesgarria dana, eta da gehiago ideologikoa, jorratzen duen gaiagatik, ez? LGTBQ inguruko gai bat da jorratzen dana, gaur egun badauka leku bat, badauka ideologia horrek leku bat, gure jendartean, batez ere ezkerrean, eta nik uste badagoela, ez? Badagoela indar ideologiko horren aldeko bultza bat orokorra dana, ez? Da kulturan asko sentitzen dana, ez? Ez dakit da esan, Palestinako pelikula batik gertatuko lekioken berdina gertatzen zaio, uste badaukala plus bat, ez? Eta bueno, ez dakit, gero paradogikoa da, ze Alauda Ruidazuaren pelikula pixka kontrakoa da, jorratzen den gaia da, gai bastante eskuinekoa da, ez dut esango ikuspegia eskuinekoa denik, ze ez da eskuinekoa, pixka neutrala da, eta debate handiak eragin ditu horre, gainera ze jendeak esaten zuen, baina pelikula honek defenditzen du, erlijioa, defenditzen du.
haur bat moja sartzea. Bada nolabait ere Elizaren aldeko propaganda bat. Bueno, zegoen pixka debate hori, ez? Niri zitzaidan iruditu, baina egia da, pelikulak gordetzen duela posizio neutral, elegante bat, eta uzten diola ikusleari berak egin dezan gogoeta, berak hartu dezan erabakia, zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki, ez? Eta zentzu horretan da pelikula bat, aterat ondoren ere sortzen dituela debate pila bat, eta debate nik uste oso interesgarriak, ez? Baina, gaia, alegia, neskatila gazte bat, moja sartzari joana, gaur egungo jendartean oso gai residuala eta oso gai marginala da, ez? Homosexualitatearen gaia ez bezala. Dagoela puri-purian eta dagoela gazteen artean oso zabaldua, hain gazte ez garen artean ere bai, baude beste pelikula batzuk, pelikula oso nadianak, eta auskalo, zer gertatu daiteke inolako kineletan ez dagoen pelikula batek irabaztea ere, hori zinemaldian askotan gertatu da, orduan, bueno, egon gaitezen prest. Niretzako hala ere importantena ez da hori, importantena da urtero bezala zinema zaleak, oso zinema zalea den jendea ez ezik, zinema zalea den jendea etorria launean, zinemanen festa ospatzea, eta bertsolaritzarekin txapelketa nagusien gertatzen den bezala gertatzen dela, ez? Balio duena iman gaitasun handia dauka, eta niretzako hori gauza ederra da, ez? Ikustea egunero hemen kusal aretoa beteta 2000 lagunekin, gauza harrigarriak ikusten, eta bueno, bukatu horretik, nahiko nuke aipatu Nagore Aranburu, eukitula 4 pelikula, zinemaldian, 3 pelikula eta telesai bat, eta gainera, aipatzen nahi naizen bi pelikula horietan, bai ez, Los Domingosen eta bai Maspalomasen paper oso polita dauzka, Eliak harrituko sarire bat irabaziko balu, baina ez dago ere erabat emozionatua, ze bi pelikuletan bastante paper sekundaria daukala esango nuke, izan daiteke. Eta horixe, plazera izan dela, egun hauetan zuekin egotea eta gauza guztiak kontatzea, eta eskerrik asko berriari, dekin kontatzeagatik eta laster arte, aur.